normal jarrikot. Hor ez dago gitarraek, eta hemen sartzea. Oye, a ver. Oye, ¿cómo va? Ez dizuet komentatu baino. Hor, bueno, jarraitu ingot. Eta hemen beste frasea da. Atzo ginela pixka behiatzen. Hemen, atzo itzen genuen ez, leheno esan dizuet hor progresio pixka berezia dela, la menor eta re mayor. Ze honek eramateu eskala berezi batea dela la doriko, denai txino askoi txino sonatuko ditzue. Baina la doriko da basikamente la menor pentatonika daukau, baina sexta maiorra sartzea daukau hor. Eta ematio melodiai beste igual atmosfera bat ez gaudena inoituta igual entzutea, ez? Hor sartzeio, dorikoan nota hori berriro. Eta hemen subida oso tipikoa sextatikan baita nota hori justo dela berezia, Osea, berezia eskala ontakoa, Sexta mayor. Eta hor da kromatismoa da notak banaka iotzen jutea, tonikaraino. Eta hemen sartzea atzo ikusen latin oso tipikoa, latinen. Hor dijoa nota grabek aldatzen, Osea, realmente nahiz la menor bat iten, la menor, eta dijoa geisten nota grabena, beste guztik mantendu itea, orduan. Gozen jartzea kamerau. Osa, parketu. Hor, pila bat erabiltzea, latinen hau asko.
hor subida bat iteute, berez dago gitarraik hor, berez teklatua bakarrik. Gitarra hemen bai, Bai, subida iteu teklatuak, baina realmente gitarrak la menor. Bai, eta hor teklatuan soloa, jamonan soloa. Hor jarrikote, zatitxoi. Lau aldiziteu. Jamona gehienetarikoa gustatzen zaiten instrumentua. Basote. Yeah. Berriro ya. Oye, ¿cómo va? Vale, horrita hor soloa sartu baino lehen. A ver. La. Reito barretu. Lehenoko. Buenito. A ver, hoy. Buscando notas. Jesús moten. Hau da. Vale. Vale. Vale, también hago ñano. Hor dago pentatonika. Vale, atzo alare esan, oza, bukaera hontan nik improvisaten got, oza, ez dut ikasiko hor, exactamente. Bai daude ondo ikastea, frase, igual tarten dauden frase horiek, Vale, ze da, kasi gitarrakin abesten ongo balitz bezala. Baina bukaera hontan gehiago da soloa, ja, eta librego. Bai. Osoa jokot, a ber, que sale, ¿vale? Hau jartzea. Vale. Vale, también hago ñano. Hau da. Vale, vale, también hago ñano. Hau da. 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 Vale, también hago ñano
kainita. Lau aldiz da, ez? 3 aldiz, eta ja. Baina arpegio ontzatia. Subida eta teklatun soloa. Ni eskerri bon. Espero gustoko izana tartetxo hau. Más o menos, vale? Osa, nijoa abestik gazten, albuelo, eta baina behintzat barneratzen pixanaka, vale? Hoi importante da, osa, obviamente, lehenengo aldin jotetenen oso abestia, pues, etzaidateako del todo ondo, ez? Aparte, ez daukatera zertan jobear exactamente gitarra jotzen bezala, ez? Gero, pentsatu gitarra behizdala ongo, nerea bakarrik ongoa. Bueno, aunque zerbait ezberdinain, ez dauka zertan gaizki sonatu, bale? Hoi askotan errepikatzet, bai ikaslei da, bai denei, a ber, daude momentu batzuk, segun ze abesti ikasten izan, exactamente
hoi bezala ikasi datzula, baina gero daude beste gauza batzuk, ez daukala zertan izan behar hola, ez? Osea, gauza ezberdinak egite daude, da askotan, igual, hasta, que guapo, no? Osea, igual, hain ohituta zaude entzutea bestea beti iguala, eta aldatzezu zati bat, da, ostia, sorprenditu iteizu, ez? Hoi, batzen naiz,